Gure proposamena metodologia aktiboetan ardaztutako disiplinarteko proiektuen bidez kurrikuluma antolatzeko oinarriak sartzea da. Hain zuzen ere, horrexegatik, ezinbestekoa da begirada multidisiplinarra eta naturzientziak gizarte zientziekin lotzea, baina baita giza zientziekin, nolabait horrelako triangulazioa egitea. Zergatik, eremu batzuetako disiplinak beste eremuetako disiplinetako jakituria eta ezagutza behar dutelako. Zergatik, gaur egun inoiz baino gehiago herritar informatuak behar ditugulako, baina herritar aktiboak erabakiak hartzerakoan erabakien jabe izan behar direnak eta horretarako hainbat eremuetako ezagutza behar dutelako. Ez gara hutsetik abiatzen, izan ere hainbat urtetan, Eskola Agenda 21 proiektuaren bidetik landu da garapen jasangarrirako hezkuntza, ingurumen hezkuntza txapel horren baitan edo horren azpian. Orain ordea, kurrikulum dekretu berri honek edo kurrikulum berri honek garapen iraunkorreko helburuen baitan pauso bat haratago emateko aukera eskaintzen digu. Tokiko kurrikulumak eraikitzea, pertsonak komunitatearekin eta komunitateak bere inguruarekin dituen harreman horiek hobeto ulertu eta hortik pertsona arduratsu eta pertsona beren inguruarekin konprometituak hezteko. Horregatik, funtsean proposatzen duguna da, kurrikuluma garapen iraunkorreko markoaren baitan artikulatzea edo interpretatzea.